Euskadik mokoloen gotorleku, tirano arrotzen aurrean, altxorren gordeleku. Bueno, ongi jorri anoi. Setako elkartua hemen. Bate mateaki setako elkartuan hemen. Euk bakik, atzeku gabe baki. Bueno, barri suana denaikeko, karo baiez, barri suana denaikeko. Bueno, eta helduta momentua galdetuko zue, eta setako elkartu daituk hemen, atrako bat eikeko elkartu daituk hemen. Eta horre helduko da isa, Angiozargo kastia erakusteko, Angiozargo kastia erakusteko. Ezin gaitukun hor, burumakur da, lotzirakin da, atzera noia, baina aurrera noia da, min da, burumakur da. Ez, sintitubeoz, hunda esan. Ni, euskelduna, Angiozargoa. Da gauza gano, az da pulamentu zikeko, berrako barri zuen izena jarriko dituko fonditzeko. Ez do nahi, Angiozargo izenak ez Jose Luis, ez Miel Jose, ez Juan Luis. Barri zuen izena jarriko dituko fonditzeko. Gozua, rollo, parteitzi. Ahi, bixeraz, nola ingoitu gauzak? Banatua, gauzak iketik moduan, fulamentuz, inungo komplejo gabe, euskelduna moduan. Baina gauza bat, hain importantea baldin bada, ze lapurtu biogu. Bamoko luei, min geixen ikendotzen lekuan. Bikiori goiaz lapurtzea. Aitu! Agarre, komandua. Ueberuan semia, estarrin, xablas. Azkarrozgo parrokua, estarrin, azkarrontz, Katxalin, Kalashnikov, estarrin, elorrei, akaberrotza zazpi, estarrin, zentabainako maizu. Oxan, estarrin, alguazila. Zehabil kaskurrio, kalamidadia. Da irize importajak, zabaldik bidia. Ni hemen jarri nabe, ez daukat kulpia. Geu auzotarrak eta... Eukalekumia. Bueno, hemen jardunian gainez, txaskarri bako tokostat. Aguazila jarri joko da etxeaki. Bilurtuta jak, ia plantxiarra kontzularrek jaixas txafobia dituen. Eta etxak pasatzeikola horren osak. Genegozue, hor txaparkau eta oina segi. Jo, bargezko, eurra. Joder, llegar y besar el santo. Echao, guiño. Zazeoreana. Ontza, estarrin, lipuo. Muy guara. Zizan da hori! Oia! ¿Qué te he dicho? ¡Satanás! ¡Harry! ¡Shiki! ¡In nomine Dominus! ¡Me cabeza Dios! Azkarrontza, biorra! ¡Dios! ¡Me cabeza Dios! ¡Pago! ¡Bueno, me pago! Oma eguendo! Azkarrontza! Ireak egindo! Por los culeros de María Magdalena, in nomine Filis, Spiritus Sancti, huyan, venga, Gordago! Bitoiatxo neuria! Uberako alkatia, estarrin, mekolaldeko xerifa. A ver. Ba, atoztemen antzulakoak kontuak ikutzea! Baina ze antzuleta ze kristo, guangi ezakoa ga! Honekin niko fonduko nok, torri! Me cago en San Dios, Parixo, por aquí! Ven! Oh! ¡Dau! Berrikara. Bargauean, Angiozarko aiatolak hor dago botazioen bergalkudan. Izan ere, jaien bezperan Bitorian atxo baitu eta 24 orduan Angiozarri independentzia eman ezean, Bitori erailtzarekin mehatxatu dute. Mokoluak! Adi! Atara zuen esku zikinak Angiozartik. Atola, errespetatu Angiozarko hitza, Asko kekatzen zate mokoluak, baina zuek espainola mokuak zate. Ez da bitxori? Ikusiko duzu,